naiz ezako luzatzen, pare bat itzen daiko nintuzke. Azken egunetan hemen denbora desente pasadet, eta lanian eta behin da berriz etortzen zitzaidan ideia bazan borondatea, ez? Gauzak egiteko edo behar den borondatea. Askotan egiten ditugu, 1000 proiektu jartzen ditugu, baina behar da borondate bat. Ez norberarena inguruan ere borondate honeko jende inguratu behartzea. Orduan, proiektu hau bera argazki proiektutik haratago, lehenengo eskertu nahi diot hori. Gorkari, eukidun borondatea, bere unibertso hortara gerturatzeko eta kamerarekin bere sormen edo egiten ari den bideo hori nolabait arnasteko eskaintzen didan aukera. Eta hori borondate honi gabe ez da posible. Borondate honekin jarraituz, askotan egiten ditugu argazkiak, badaukagu interesa gai ezberdinengatik eta beste, baina askotan ez badago borondaterik argazki horiek bidean geratzen dira. Eta kasu honetan ere borondate ona egon danez, proiektu hau badator Dock of the Bay-rako prestatu genuen eta bertan aurkeztu genuen eta bertan ere borontate ona egon zanez aurrera atera izan zen eta Koldo Mitxelena eta Diputazioaren laguntzari esker aurrera atera izan zen. Eta bide hortan ere borondate ona Zumarteko lagunengatik eta Usurbilgo herriarengatik, ez? Eta Zumartetaz bi hitz. Ni nolabait, nekin zehaz, baina 1984, nire 1984koa naiz, eta, konsideratzen naiz Zumarteko ume bat. Zumartekoak izan ginen ume edo generazio hortako parte sentitzen naiz. Hor ere, Zumarten egindako bide hortan, askotan ez badegu jakin ere errekonozitzen borondate honikara garrantzia inguruan eta jarri behar da. Balorean jarri behar da, zeren ez da erresa, gu gazte izan gera, azkenean inkonformistare bai, gerroso ere bai, eta nolabait guk geneukan musikarekiko ilusio hori elikatzen jakintzun Zumartek. Eta bertan borondate honez lanean ari zen pertsona talde horrek. Orduan, herri batean musika eskola batek funtzio hori betetzea ezinbesteko iruditzen zait, edo oso balorean jarri nahiko nukeen gauza bada, ze musika bezalako mundu bati nolabait ateak irikitzea eta bertan norberak bere bidea bilatzeko laguntza hori ematea, asko balio du eta aitortza handiena eta besterik gabe. Eskerrik asko denoi hemen izateagatik. Eta labur badare, hemen ikusiko ez dutena aurkeztu nahi dizuet. Hau da, Gorkak hasiera bat diska plazaratu aurretik, halako grabaketa prozesu batean murgildu zen, eta grabaketa prozesu hortan, eta bertan egon daitezken egon ezin joietara halako irudien bidezko gerturapen bat da. Behin grabaketaren ondoren, proiektuak ematen dituen lehenengo pausuak ere ikusgai daude, eta hau paretan daude irudi hauek, baina hor badaukagu kaier bat lana, Gorkaren hitzak edo Gorkaren ikuspuntu edo pixkat irudiz laguntzen den proiektua, eta hori plazer baduzue eskura daukazuela, eta hori benetan gozazazue eta eskerrik asko.